Irakurri dizut, pertsonaiek volumena eduki behar dutela sinesgarri izateko, zer esan nahi duzu horrekin? Adierazi nahi nuen, liburu honetan egin dut ahalegin berezi bat pertsonaien kontradikzioetan, kontraesanetan sakontzen, ez? Eta nik uste dut horrek ematen diola sinesgarritasuna pertsonai bati, ez? Guztio gaude kontraesanez beteta, ez? Beraz, horregatik aipatzen nuen. Nik uste dut adieraztea nola batzutan gure buruaren irudi bat daukagu, gure buruaren besteek ere gure buruaren irudi bat dute, gero beste erabatekoak izan gaitezken. Bueno, horrek nik uste dut bakoitzaren aurpegi asko ditugu, ez? Eta horrek ematen dio, hori erakustea nik uste dut ematen diola volumena, ez? Pertsonai bati. 3 pertsonaiak dira nagusiak eta horietako bat da protagonista Ismael, krisian dagoen idazlea da bera. Bai, krisian dago, sorkuntza krisi batean, baina baita esango nuke beste motatako krisi batean ere, ez? Bizkat bere lekua munduan edo bere lekua gizarte honetan bizkat aurkitu nahian dabilen gizon bat, ez? 2016ko San Ferminetako bortxaketarekin hasten da kontakizuna eta Ismaeli nolabaiteko egonezin bat sortzen dio bere barnean. Bai, egonezin bat sentimendu kontrajarriak ditu, ez? Batetik sentitzen du beldurra bere alabengatik, alaba gazteak orain etxetik joan berriak, eta bestetik sentitzen du errua. Dauka sentsazio bat errudun, sentsazio bat ez duena ulertzen zergatik duen, eta gainera, haserretzen da, esaten du zergatik sentitu behar dut nik errudun, nik ez badut ezer egin, ez? Nik zentzu horretan uste dut lehen galdetu didazu abiapuntua nobelarena, nik uste dut ere abiapuntu bat izan dela ere askotan nire buruari galdetu diot gizonen burutik ze pasatzen den indarkeria, emakumeen kontrako indarkeria kasuen aurrean, ez? Bortxaketa bat, hilketa bat, ze pasatzen da hortik burutik, ez? Sentitzen dute eurekin zerikusia duela horrek, inolako zerikusirik duela, edo sentitzen dute ez duela inolako zerikusirik. Nik uste dut hor, egon daitezkela edo daudela galdera batzuk gizonen buruan, eta jakin min horretatik ere uste dut sortu dela novela, ez?